Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen hastera! Kaixo Liber, atxikusi nuen neska bat negar egiten. Zergaitik jeltzu? Uste dut jo duela eskolan. Gaur etorri dira Soraya, Laia, Aron eta Alejandro bulinari buruz hitz egitera. Gaur bulinari buruz hitz egingo dugu. Zer da bulina? Ume batek beste batzuengatik jasatzen dituen tratu txar deitzen zaio. Nosbait ikusi duzue bulina? Ez dut ikusi, baina badakit eskolan gehienetan gertatzen dela. Nik bai, bigarren mailan ume batek ostikadak eman zizkion ume txiki bati. Nosbait izan duzue bulina? Eskerrak. Nik bai, baina ez dut kontatu nahi. Noizbait egin duzue bulina? Ez. Zer egin behar da bullying kasuetan? Heldu batengana joan abizatzera. Biktima babestu eta defendatu. Eta ere etxean kontatu. Gogoratu besteak ondo tratatu eta besteak ondo tratatuko zaituz. Gomendatzen dizuegu Yo tambien soy diferente liburua eta Wonder pelikula. Eskerrik asko gure podcast entzuteagatik. Gogoratu, bullyinga ez egin! Eskerrik asko gaur parte hartu duten lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.